Kaixo lagunok, nola lortzen du irrati batek estazio desberdinak aurkitzea? Zure irratian botoi bat zakatzen duzu, eta magiaz bezala, zientziaz, musika, albisteak edo hitzaldiak entzuten dituzu. Nola egiten du irratiak hori? Azalduko dizuet. Zer dira irrati uhinak? Lehenik, ulertu behar dugu irratien oinarria irrati uhinak direla. Irrati uhinak elektromagnetikoak dira, eta ezin ditugu begiekin ikusi edo eskuarekin ikutu, baina argia edo izpiak bezalakoak dira, uhin luzera desberdinarekin. Irratio estazio batek seinale bat bidaltzen du, hau da, musika, ahotsa edo datuak, uhin luzera edo maiztasun batekin. Irratiaren zeregina da, seinaleak harrapatzea eta deskodetzea. Irratiak uhin elektromagnetiko horiek antzeman eta entzun daitezkeen soinuetan bihurtzen ditu. Lehenengo, antenatik. Antenak irrati uhinak harrapatuko ditu, guztiak batera. Baina irrati bakoitzak bere maiztasuna du. Adibidez, Arrate irratian errosarioa entzun nahi baldin baduzu, 89,7 FM jarri beharko duzu. Eta hori, frekuentzia iragazkiak egiten du. Horrek, beste uhin guztiak baztertzen ditu eta soilik hautatutako frekuentzian dauden uhinak mantentzen ditu. Ondoren dator, demodulazioa. Harrapatutako uhinetan, kodetutako musika edo ahotsa deskodetzen da. Hau da, seinalea soinutan bihurtzen da eta bozgorailuetatik entzuten duzu. Horretarako azken partea behar dugu, amplifikazioa. Soinuaren intentsitatea handitzen du, argi eta garbi entzuteko. Aizue. Eta zer da FM hori? Ze batzuetan AM ere entzuten da, ez? Irrati maiztasunak bi mota nagusitan sailkatzen dira. Batetik, AM edo amplitude modulatua. Soinua, seinalearen amplitudearen aldaketen bidez transmititzen da. Maiztasun baxuagoa du eta distantzia luzeagoak estal ditzake, baina soinu kalitatea baxuagoa du. Bestetik, FM edo frekuentzia modulatua. Soinua, seinalearen maiztasunaren aldaketen bidez transmititzen da. Soinu kalitate hobea du, baina distantzia laburragoetarako erabiltzen da. Badakizu, hurrengo aldiz irratia pizten duzunean, gogoratu nola egiten duen makina txiki horrek uhin ikustezinak hartu eta musika bihurtzeko.